berriz ere, asten barrenak ustuta nolabait, atzo bertan, Eiderrek eta Anderrek 30.000 euroko zakua irabazi baituten. Bejon deizuela bikote. Pozik eta oraintxe hitz egingo dugu, bueno, guazen zuekin hitz egitera, ja zuzenean. Zer modu zaudete, Oso pozik. Oso pozik, esan zenuten, banketxean eta kontu korontean lekua badaukagu, Orain gutxixiago, 30.000 euro zuentzat. Ospakizunak ja eginda edo hau ospatzen jarraituko dugu urte osoan zehar akaso? Boda gitana. Bai ez da, begira, bereziki pozgarria, guretzat noski zakua banatu izana, ja gu ere erlaxatu gara, pixka bat, ilaski, beharra bageneukan. Ni asko. Bai ez da. Ja gaur faja barik etorri nahi. Hori da, irudi polita hori zuentzat opari, eta bereziki postekoa guretzat, Anderrek eta Eiderrek, 30.000 euro irabazi berritan esan maizuten. Baina orduan ezin dugu jarraitu Milu zen. Nola ez pa hementxe irabaziz ere, baina polita, eta zoragarria guretzat ikustea 30.000 euro daude balantzan, baina Milu zen ere jarraitu nahi dugu. Bueno, jarraituko dugu, saio berri bat, Ainhoa, Udane, zoi zer moduz? Ondo. Bueno, zuek ikusi duzue, beste bikote batek nola irabazi. Irabazlekin egon gea, hori ere horea da. Begira, oso polita hori, laugarren saioa zuentzat, noski, 236 euro irabazi dituzue. Bai. Zakuaren bila berriz ere? Bai, hor geldirik daude. Bai, ez da? Bueno, ea sokatiran aurrera egiteko moduri badaukagun gaur. Asmo hori baita, ez da? Bai. Ea ba, zorteo mikote, animo. Eider Ander, lehiarako preste gaur bai, bonosako irabazteak eskaintzen duelako aukera. Ze pozgarria izan dan, Eider eta Ander, besteak beste, Miluze Gaztiek sarielako. 18 urte, ikasle, etorri barri, eskuzabal, gurekin oso jator. Eta egia esan, oso pozik egon gara, zakua banatuta. Eider Ander, egingo dugu, ibilbide luzia Miluzen, alba? Zaiatuko gea. 30.193 euro dituzuen momentuz, Gabon. Hori da, horrela esan daiteke Gabon. Baina Gabon esango diegu guztiei, baita Han eta Peñati ere, ongi etorri bikote? Eskerrik asko. Anai Arrebak Gazteiztik. Nork konbentzitu du nor, edo nola izan da hau? Gabonetako lako baskari baten hasi ginen, eta, bueno. Mai inguruan sortu zen? Berotu eta bau ez Miluzera. Nik Miluzera joan nahi dut, nik baita, baina inork ez da. Nola ba, nik joan nahi dut zuk ere bai, guazen elkarrekin. Han zu irakasle Gazteizko ikastola batean, zer moduz? Ondo, aurrezkuntzan musika irakasle. Begira. Arantxan-txan, ranroberran. Guli, eta bar. Badago musika zaletasun bat orduan oroaz familian, ze bainat, zu biolin jole eta biolin irakasle zaitugu, musikenen titulatua, berriketa, lan asko egin behar baita, bertara iristeko eta titulu atera izateko. Nondik musika zaletasun hau? Txikitan kontserbatzea apuntatu ginen. Bai, Eta eman ditu gero fruituak, ez da? Bai. Musika irakasle, zuzenean joz ere bai, orkestetan, ari zara? Bai, noizean behin. Aukera daukadanean. Zederra bainate, Ondo, hane gainera dantzari ere bada, adurtza dantzataldean. Orduan, gaur ere zakuri banatuko ganu, bate biolina jo, beste dantza, ez da ikusizu ni faltako, zorte honikote animo. Eskerrik asko tortziarren, pote bat daukazue Gazteizen danok, entzun dut hortik, orduen aupa zuek, aupa etxekuek, azteragoaz! Erantzun eman da! Aupa neskak. Neskak zeuen alde esango, eta Ainhoa Udane zoragarriak zariela. Zemat postu dien, bebai bestiek aitxik. Ainhoa, dotore jokatzea. Presio berean azarratu nik nahi nuen. Eskara azarratu. Gazteak indartxu hori pozgarria da. Oso ondo, eta puntuak pilatzen hasiko gara, lehiak jarraitu egiten duelako Miluzen. Hau Ainhoa, erantzun eman da, gaurko erantzunak ikusten ari gara. Armier Merle, Eulia Inurria, Txibeleta eta Listorra. Guazen denpora. Tom Holland aktorea izan da, horrelako bat, gorpuzten azkena. Arma. Oso ondo. Kontuz, gorriak arriskutsuagoak dira. Inurriak. Ezti fabrikan egiten du lan, maiak. Erlea. Ausartu nirekin, rafting egitera, ez izan... Inurria. Eulia. Bilbao Basket taldea ez dago animatzerik ni gabe. Erlea. Arma. Erleen lehengusu handia dela eta ez dela dabiltza beti eztabaidan. Listorra. Kontuz, honek harrapatzen bazaitu, loaren gaixotasunak jota hil zintezke. Inurria. Eulia da. Eulia? Txetxe, Eulia izango da, akaso gainera? Bueno, ondo. Ez gaitu loak ere harrapatu, lau, zuzen erantzun da 40 puntu bikote.
Ander! Bueno, ba... Hortxe, postoiren bate da urkitzen badugu be, zuek lasai. Izalantza daukat, badaukazu oraindik ere puntu goserik eta... Bai. Hombre, beti ondo etortzen da dirua. Beti, ezta? Frontoiko sarrera batzuk erosteko igual. Ez dugu ipatu kamisetena. Claro. Zezarete imaz zaleak oso. Oso, hooligans, Gira, mira. buelta manda, oso ondo. Bitu? Imaz izena du Ander, pilotariak, eta bai. Ander imaz daugo hemen, nola bai? Bueno, errikidi, zuri, Bai, oiartzu harra. Eta hortik ezagutzen zaria Bai. portzuet. Ederto. Guazen! Erantzuna manda denpora. Bi, ez da zenbaki bat inglesez. Erlea. Nanean, apis mellifera dioen arren, etxean honela deitzen diote. Eulia. Erlea, ikusmen honekoa ez dakit, baina askokoa da. Ez ditu alferrik, 7 begi. Arma. Inurriak. Egin dezagun jolas, zu izango zara harrapatzailea, zu izango zara Inurria. arma. Abestiaren arabera, mendian lore baten gainean aurki dezakegu, Tximeleta. bai? Mutur zorrotza duen hartzak, intsektu hau du bere eguneko menuan. Inurria. Hegazkineko lehiotik begiratuta denek dirudite horrelakoak. Inurria. Bai, Oso no! Inurrien tamainakoak denak eta inurri lana zuek ere eginez, pixkanaka, lau zuzen erantzun da, beste 40 puntu. Eta bainat, jolasean hasiko gara, eta miluzen murgilduko gara, eta zartea ononos. Eskerrik asko. Hane, denpora. Ez du brodatzeko ikastarorik behar. Arma. Oharra, saiatu honi pixa egiten. Arma. Jokin oso trebea da igeriketa modalitate honetan. Tximeleta. Ipuin askotan, maite minduta dagoenak, tripan horrelako mordoa ditu. Tripan, Euliak. tximeletak. Bere amaraunean eroriz gero, nekez egingo duzu ies. Arma. Kontuz, espezie asiarra hau oso arriskutsua dela ikusi dut gaur egunen. Listorra. Bere izen artistikoa muska domestika da. Eulia. Filodromida espeziea ezagun egiten zaizu ziur. Inurria. Arma. Lastima! Eta proba guztia balio baitut hemen zerbait ikasteko, kontuz bainat, sabelean euliak badituzu izan daiteke maitasun toksikoa, Argi bili, 6rekin, 60 puntu! Eta ez esan inori, zu ezagutu zaitu denetik, hemen ditut azkakuzoak eta kakalardoak tripan, alakorik ez. Isil orain, Ainhoa udane, antzerkia! Eta beste erakustaldi bat, zalantzari gabe, Ainhoa hartuko baitu lekua, ez da? Bai. Oikoa duenez, ia ba, 4 kontzeptu, eta udane, zuere erne, armen pare, denak sareratzen ditugun, denbora. Imintxio gasita. Lo, esnatu, sonamuloa, logaiz insomioa. Oso Oso ondo. A ver, Marrazki bat. hankak, besoa, gorputza, zilborra, Zer da hori? giltzurruna, Oso ondo. etxea, Hau, baserria, imintzioko egiteko da. Bai? Ainhoa. ikastola, liburuak ikasi, eskola, ikastetxea, Bero, hezkuntza, Segi. unibertsitatea, Bai? batxillergoa, DBH, institutoa. Gertu ginen, Este marrazki bat. Zer da hori udane? Ondo? Tipula. Venga, bero. Tipula, baratxuria, Tipulatik. tipulina. Vale. Oso ondo. Ea? Institutoa, ikastola, eskola. Zakit. Ezakit. Lanbide heziketa? Ez. Unibertsitatean egon gara fakultatea. Bai. Txapela edo. Zertera Bai. gerturatu gara eta fakultatea behar genuen konkretuki, baina ondo. Tipulina ere ondo marrazuta. eta- Ondo, 60 puntu. Eider eta Ander, imaz eta imaz. Nor joango da, imintziok eta astera? Ander. Ander, zoragarri, hartu lekua ba. Favorito kamiseta ez zuze alperrik ekarri. Gorriz jantzita. Ea, beste demostrazio txiki bat, denbora. Bizarra. Bizarra moztu. Patilak. Zer da, zehazki? Bizar moztu.
mozteko guraizia... Ez? Ander, imintzio batzuk, ea? Zer da zehazki? Barberua! Eura bota, pitxerra, ura, pajita... Bai, oso no. Beste marrazki bat. Patata perjituak. Bai? Zer da, hau? Kulturismoa, indartsua. Zirkua? Bai, Ander, saiatu. Ondo ari da? Margolaria... Ez? Indarra, indartsua, bestia. Ia, hau? Barberia, pelukeia, guraizia, makina de afeitar, bizarra kutxila. Eta? Kutxila eta espuma. Bai. Eta jarra. Eta bestia, Zer da, hau? indarra, muskulua, aerobik, akrobata, Bero? Zorri, Ander. Gimnasia artistikoa. Artistikoa. Bai. Gimnasia izan da Anderrek egin duena. Ez bereziki artistikoa, akaso? Kostatu batzu, aparra. bai. Ez que, ez nekien Ja, zer zan aparra, uste neban zela... Ja, moztekoa. bai. Eta alegre asmatu. 60 puntu pasuek. Ane eta Beñat. Nik erabiltzen. Bai, ez da. Dena behar dugu zertxo bait. Ane Beñat, bi musikari eta isil-isilik aldi berean, nor da interprete honak biak, zalantzari gabe, baina imintzio kata bereziki abila. Bera. Beñat, zoragarri, hartu lekua. Akaso tokatuko data bi bolina, imaginatu. Errazalitzateke Bai, hori. irudituten daz munduko instrumentu ederrenetako bat. Ja, ba. Zein bidi. Bi bolin jole bat imintzioka orain, denbora. Arrazen hasita. Begia, begininia, bekainak, Osondo? Oh, eskaldantza, dantzaria, Zerdari? jota, ez? Bero? fandangoa, Bai. Ia. sorpresa. Bai. Eta beste marrazki bat. Demora daukagu, Osondo? Carraskilloa, karakola, oskola, Bero? Bai? Zerdari? barraskillo, Oso ondo. eskola, maskorra, Bai. Maskorra, bika. Osondo! Zorri Beñat. Hemen esan du, dantzarille, ane dala, bai, Beñate Beñatek ere fandangue badaki badaki. zerbait, Beñate Badaki zerbait, fandangue badaki, ze estilo. Eta musika bakarrik ez, arte plastikoetan ere, sofin, bida marraztea hori. Laura, klaro, puntu hau pasuek. Eta izaskotuan, dator orain, gure hirugarren proba, eta lanerako go bizi zuen, abiatu da maila. Ekarri hitzak, ekarri! Asmatu nahi ditut, gozen denpora. Jateko, Karamelua. onjoak, Pertxikoa. tipikoa, Boletuz. saltxan, Ondo? Ez dakit. paso. Umetan, Txupetea. jolasteko, Baloia. hankekin, Soka. antzekoa, Goma. Hori bai. kirola, Saskibaloia. igerilekuan, Natación sincronizada. gola, Bizira, bai. antxietatea, Depresioa. Waterpoloa. Sekula ez dela gertuko hor natazion sinkronizada, baina momentuko polita bestalde, antsietatea, estresa, sekulako irribarrerekin horrela esan da, bueno, pixua galtzen du zora, garri, 20 puntu bikote. Zora batzu, antsietatea, estresa, depresioa, Natación sinkronizada egiten dut, kentzeko. Itz eskutua. Bale, nortue. Ni. Opa, Iber. Ander zemat asmatuko zuz? A ver. Bota. A ber, zer datzen den, guazen, denpora. Ahatea, Txoria. antzekoa, Ezakit, no? lekeition, Antxarrak. Bale. kirola, Futbola. korri, Atletismoa. Bikain. eriotza, Bizitza. Osondo. paso.
Italian, Pizza. pasta, Makroiak. luzea, Espageti. Oso ondo. paso. Paso. Sorpresa. Ah, Ezin espero. Ez ustekoa zen. Espero, baina antzara, atletismoa bizitza. Ondo, Espagetia. Omenaldiak ere ez egin digu. Igual zoi egin dizuete ja omenalditxoren bat, ez? Gazteizen aldezarrean. O dira gure irabazleak eta. Prestatzen dabil. Hori da. Prestatzen dabil. Laurekin, 80 puntu, bikain. Prestatzen dabil. Omenaldia eta aldi berean. Eta pizka bat guri eman ezkero, eta ikaslea ganagu ere. Aneta, baina, tita eskutua, ez dakit zeo zelan? Egin duzu jolas? Bai. Bera berri. Zeo zer. Binat, zuzu ez. Vale, Amaitasuna, gainera. Bai, Nebarreben arteko konexioa martxan jarri behar dugu. Izaten dute, Nebarrebe konexio hori? Bueno. Venga, ia, erakusten dugu, guazen denpora. Titia, Bularra, oioak, arrautza, jan, paparra. titia, Tengo. paso. Paso. Txerria, Muturra, kolorea, arrosa, Vale, Ondo. paso. Josteko, horratza, vale. Bikain. pentsatzeko, burua, barruan, burruina, Vale, Bizkaiako, golfoa. antzeko, bai. Ai, Euskaraz behar genuen golkoa. Bularkian trabatu gara. Bai. Bularre iritsi gara lako oso, no? Zitzea, Bai. baina... Eta etengabe barreari eutxi ezin da, ez da? Badago hor tramaren bat, azki tramaren bat eskurrituko dugu. 60 puntu, bikote. Agizu, eta barrezka eta alene ondo egin ariketa, Eskurrituko dugu, Sherlock Holmes. Ondo, fanakara, Sherlock Holmesenak. Bortxe, hitz eskutua eta gero 120 puntu. Ainhoa eta Udaneren markagailuan 180 Eider eta Anderrek 200 puntu Anek eta Beñatek. Triboren berbatoz. Adi egon beharko duzuen. Bai. Ez dakit nola esan, jolastiak direla esango nuke, baina gaiztoak izan daitezke, bai. Koba, hitzarekin egingo dugu jolas. Ainhoa, erantzuten zaulena, sorte hon, danok adi erreboteari denpora. Koba, leioan. Grota. Koba, leioan. Leize zuloa. Eider? Koba, leioan. zuloa, Koba, ikastegietan. sorgin zulo, Koba, leioan. zuloa, Koba, ikastegietan. kaverna, Hane? Koba, leioan. Zuloa, Koba, ikastegietan. leize zuloa, Koba, senperen. sorgin zulo, Koba, leioan. zuloa, Koba, ikastegietan. leize zuloa, Koba, senperen. karbe, Ainhoa? Koba, leioan. Zuloa. Koba, ikastegietan. Leize zuloa. Koba, senperen. Rota! Rota, zen zuzena. Nahiago izan dugu indarrak, eta kasunetan puntuak gorde errebotean bi harrapatuta 20 puntu. Bigarren panela. Jolasti. Hitz hori erabiliko dut, jarraituko dugu. Lur, eremu, zabalak. Jolaserako. Eider sortean, bigarren taula denpora. Lur, eremu, zabala, arbizun. zelaia, Lur, eremu, zabala, aramaion. llanoa, Lur, eremu, zabala, arbizun. zelaia, Lur, eremu, zabala, aramaion. lautada, Lur, eremu, zabala, arbotin. urrupea, Hane? Lur, eremu, zabala, arbizun. zelaia, Lur, eremu, zabala, aramaion. lautada, Lur, eremu, zabala, arbotin. naba, Lur, eremu, zabala, arbizun. zelaia, Lur, eremu, zabala, aramaion. lautada, Lur, eremu, zabala, arbotin. zeleikuna, Ainhoa? Lur, eremu, zabala, arbizun. Zelaia. Lur, eremu, zabala, aramaion. Lautada. Lur, eremu, zabala, arbotin planada. Ainhoa eta Udaneri formula gustatzen ari zaie, dena den. Denek alegin eta errebotean beste bi. 20 puntu! Ana Beñat.
Gaurreko abiatu hirugarren taula, etzidamu. Jolaserako aukeratu dugun hitza, han ere, sarte hon, denpora. Etzidamu, pagolan. Etzigeroko. Etzidamu, pagolan. Etzeamo. Etzidamu, pagolan. Ainoa? Etzi ondoren. Etzidamu, pagolan. Etzi karamu. Eider? Etzidamu, pagolan. Etzigeroko. Etzidamu, pagolan. Etxitamu. Etzidamu, etxebarrin. Etxi ondoren. Ane? Etzidamu, pagolan. Etzidamu, Etzidamu, etxebarrin. etziramu, Etzidamu, pagolan. Etxitamu. Etzidamu, etxebarrin. Etzeamo. Ainoa? Etzidamu, pagolan. Etzidamu. Etzigeroko zen, bai. Baina... Eta erreboterik izan da? Kasu Bai, honetan? bat. Bat, hori da. 10 puntu banatuko ditugu taula honetan, beraz, hori da. Sartu baita, azken hori. Eta 150 puntu eskolatu dituzte, era horretara, Ainoak eta Udanek, Eiderrek eta Handek 180, Han eta Beñat 200. Ainoa eta Udane bereziki azti gaur errebote kontutan, baina ez da nahikoa izan. Laugarren saioa mihilu zen, eta bukatu da, hauxe azkena. Ze sentsazio bikote? Ondo? Baina etxetik jarraitu beharko du jolasten. Bueno, ez da sistema txarra. Egia esan, etorri zarete, eta irudipena hemendik ondo pasarazi bai. Zuek ere ondo pasatu zu, ez da? Bai. Berrondo gehieta masei euro. Ez da ongi pasatzea hutxa, berruka Duemenez, euro. afaitxure mate da bai, Bai, eta zen moduz Ainoa eta Udaneri galdetu behar diegulako, beste aurreko miluzetik ere pasatuta, ba ilusio berez egiten digulako, horrek esan nahi du. Bueno, aurreko oroitzapen ona Seinale izan ona. da badatozela bigarrenera. Zemuz aldaketak, zemuz urteak pasatuta, neskak? Ondo? Aurrekoan igual lasaiago ginen, beldur Inozenteago. Inozenteago. Inozentzia ez sekula galdu, Zan ume betiko, eta nahi baduzu alako batean etzidamu edo etzigeroko, bueltatu berriz miluzera. Ados? Neskak eskerrik asko! Oikate, mil esker! Bigarren fasea miluzen, gailua gutxean jarrita, definizioa datoz, erronka bati helduta, bat, erronka, ze parte hartze zoragarria, txalo bero bat, etxeko miluze guztien, Jomezuela, Guk erronka luzatu eta gurak erantzun. Eta azkeneko erronketako bat izan da, naturarekin lotura duten pertsona izenen zerrenda osatzea. Hemen egia da, Eiderran derrane Beñat, zaukagula. Zuek oso naturalak zarete denak ere, eta hori eskertzen da, baina naturarekin zerikusia duten elementuetatik tiraka, pertsona izenak, izen horiekin definizioak, eta ea, zema puntu bilatzen ditugun, bai? Eider eta Ander, prest? Demora! Lagunak zuhaixka arantzatxu honen izena darama. Elorri. Elorri, opa Elorri, naturari erreferentzia egiten dio. Asdi. Ez, baina osatu bokala dira, Ander. Esdi, osdi, usdi. Bokalak dira. Bokalak. Bi bokal, beraz. Bokal, izdi, asdi, Iz. Izda, Izari. Bizkaiko ibaiaren izena darama gure txikiak. Lea. Lea. Olibondoaren familiako zuhaitza. Eta izena. Zuhaitz bat. Izeia, pinua. Persona izena, beti ere. Ez dakit. Lizar. Lizarra, jode. Ondorengo izena, hotzenetan, hotzena da. Izotz. Bikain. Kolina abizena daraman bertsolari ezagunak. Sustrai. Osondo, argiari egiten dio erreferentzia. Argine. Argine, osondo, amonak bazango mendi altuenaren izena zeraman. Saioa. Oso ondo! Bost, haupazuek 50 puntu. Argine gustatu zaite, Banegi Lizar gustatu da. Lizar ere polita da. Pues igual ume batakot da Lizar jarri. Horretarako bakarrik, Bai. ez da? Bueno, bai? Bai? Ia, hortze dago proiektua. Han eta Beñat, zuek zuen izenekin eta konforme? Listo, bai. Bai, ez da? Aikoa baita, Konflikto gutxiz, nahi dut, hemen gaude Antxon eta Ilaski, izen arantzatxuagoa gureak nola bai, umetza bereziki integraziorako eta Han eta Beñat. Zuek ondo, izen gehiago ditugu zuentzat, beraz, ea, bat arrapatzea ditugun. Integraziorako esan zu. Esaterako, oporretara joan Cambrillsera klasiko bat, Anaia eta biok, eta gurasoek, zoazte lagunak egitera. ¿Cómo se llamáis? Eta, Julen, y tú, Antxon, eta nik, berriro, oste babe, Antxon, Jon, nahi duzuen, utzi bakean niri. Han eta Beñat bestalde, Oso ondo. Cambrillsen lasai dirizaren bezuen. Ia ba, denbora.
Bizkaian aritzari horrela esaten diote? Akets. Ez? Arets. Arets hori bai. Baso eta ibai baten izena daramat. Arotz. Kontuz, Baso eta ibai baten izena. Eta pelikula bat. Irati? Udaberrian eta udan ikusiko duzun txoria. Enara. Ze polita. Euskal mitologian ipar ekialdeko haizearen alaba da. Egoa. Egoa, oso ondo. Hau berriz hegoaldetik datorren haizearen izena bera da. Probatu, ane, ondo? Leroa, Hegoaldetik datorren haizearen izena. Egoa, berriro. Egoi, elurra emeki, baina ugari. Mara. Mara. Haitzulo sakonari egiten dio erreferentzia. Leize. Leize. Lorea izateaz gain, zestoako jauregi bat ere banaiz. Lili. Ondo! Lili. Bi eukidotez Mara be gustatu daz. Bale, 60 puntu! Ikatutan eukan aurretik, Mara. Mara, ni senide bat badut, oso maitagarria, oso bihurria. Mara, uxo handi bat, Txintxo, Mara? Ondo. Nik aurkezle bat bidezat Mara Torres, ezagutza zu? Bai. Mara Torres guai dau. Mara Torres, etorri biluzean nahi Uxo bat, txintxo, Mara? Eroglifikoak, aupa! Eider Ander? Aurrekoan esan zuten, ez gara berezik ionak, eta 3-tik 3. Eta gero zakua eta hori guztia. Bai, eta ez dakitxe, alpertuta zauzi, aberatxak zarenetik edo ez, lanerako gogoz. Bapes. Oso ondo. Klase kontzientzia zuzu egaldu hori. Ioiz. Leheneko eroglifikoa, badator, adidanok, denpora. Zientzialariek garatu dituzte? Teber iasko. Ia, hasi. Teberria... Baderantzunen zati. Teberriak. Teberriak. Nolakoa. Teberri... Nolakoa. Temerriak. Ez. Teandi. Teberria... Nolako te. Handiterriak. Ez. Teori... Bai. Teoriak. Vale, denpora. Ai, teoria berriak. Bai. Teoria. Batzutan mea da, batzutan handia da, batzutan teoria, bere izgarria zen hori, berria, teoria berriak. Nolakoa datea, handia, luzea? Koloreari, ez duzu jendea epaitzen kolorea, oso ondo. Polita hori. Bigarren eroglifikoa daukazuek, denpora. Nolakoa iruditu zaizu etxea? Itxusia. Oh yeah! Yes! Oh yeah! Itxu? Si, ikusi, Charlesek, ikusi, itxusia. Txusia. Vale. Hau bai, Bizkor asko gainera, Ondo. Hirugarren eroglifikoa badator, denpora. Non zeundeten atzo gauean? Irunen geunden. Vale. Irunen, Irunen, geunden. Irunen ospatu zeie? Ze? Irunen ospatu zeie txampanearekin zakua? Ez. Oi hartzu di gertu. Nere lengusuak, biztedia Irunen. Bai, besarka da bidali nahi Bai, ezue. musu bat. Nori? Ainoa eta Unaiei. Txalo bero bat, eta 60 puntu zuen. Osondo. Beste aldera gatoz. Ane beinat. Eroglifikoek? Bera osona, ni oso txar. Bai? Bueno. Bera osona? Oin hori esatearen ja, danak kale. Bai, anezaino zara. Eroglifikoek eta zaino Zure da momentua, momenturako. Erakutsi egingo dugu. Ane, ez trebea zaran. Badator lehenengoa, denpora. Amerikako estatu batuetan ikusi nuen... Obama. Hau pasue! Amabi izpiluan, alderantziz irakurri behar da, Ibama eta I hori aldatuta, Obama. Egia esan, hemen anaia nahiko gorrotagarri, Obama, Egin ezara, lasai. Nahiko nuke ikusi Obama, Ja, aurrez aurre, ez da? Bai, batzutan zaten zuenen, miresten zuen baten bat, beti da inorbez. Pues igual Barack Obama Obama, ikusiko nuke, gustora, aurre. Igual ikusiko dugu. Irunen. Irunen, adibidez. Baina, apur batekin. Bigarren eroglifikoa, denpora. Etxean utzi dut. Kargadorea? Bai, bai. Kenketa bat ikusten dugu. Agenda. Eta K ordezkatzen dugu, G letrakaitxik, agenda.
Oso ondo. Hor ikusi da zena. Bai. Anaia kargadorearen bila zabilen bitartean. Tira, ondo, saiakerak ere eskertzen baitira. Ondo, batzutan irakurtzi da eroglifikuna, bestatzutan kukatzie, oso ondo honen. Bai, hirugarrena, denpora. Gauean ikusi ditut. Mamuak. Bale. Mamutazko ikusten ditugu, mamutak, tekenduta, mamuak. Oso ondo. Begira, barre egiten du gainera. Ze bizkorra nahi zen, eta nidea nahia, Oso, laro gita bar, fultxo! Zer da ban, Tensioa edo... Danetik apur bat. Pozik zaude behintzat. Oraindik kargadorean gogoratzen. Bueno, klasiko bat, etxean utzitut kargadorea. Orain, broma gutxi kontuz, miluzeko eskua gurean data. Misterioa, zeote dago eskutatuta esaldiaren atzean. Bueno, puntuak eta komodinak, bai. Hori oso garrantzitsua gero sokatirarako. Eider Rander lehenbizikoa zuena da, eta itxura hau du. Mira. Eta enuntziatua, Erne. Eta bertsolariak horrela erantzun zien. Hori da enuntziatua. Bertsolari baten erantzuna antza. Eta zuekin hasiko gara. Esaldi askatzen hasteko 3 letra jokoan. Eider Rander, zein ibai da luzeagoa, Volga edo Danubio? Volga. Bai. Lehenengo letrak agertuko dira eta Z izango dira. Urrengo errondara salto. Zemat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bizkaiko zein herritan egingo da ibilaldia Ondarroan edo Lekeition? Ondarrun. Zuzen. T. Izkiak eskuratu dituzue. Badator. 3. ere. Zenbat pinguino espezie daude munduan 18 edo 22? 22. Ez, errebotea ane bainat. Elefante handienek zenbat neurtzen dute 5 metro edo 4? 5. Ba ez. Beraz, 4. salto zuzenean, 4 ikurrak hortxe daudela. Eider eta Ander, nongoa zen Koldo Mitxelena hizkuntzalaria Errenteriakoa edo Donostiarra? Errenterikoa. Bai horixe. Eta eskuratu dituzuen kasu honetan bokalak, 4 eta U. Eta bertsolariak horrela erantzun zien. Eider Ander, arrastori bai? Oraindik galdera batzu gehiago. Ia ba, datorrela hurrengoa ere. Beste pare bat jokoan. Nola izena du Baiona txipian sortu duten garagardoak, kasu edo kexu? Kexu. Kasu. Errebotea ane bainat. Nola izena du Baionako gaztetxeak, zazpi edo zizpa? Zizpa. Zizpa, bai. D. Esaldi askatzeko baliogarriak diren D. Guztiak agertu dira. 5 erronda eginak, eta hurrengoaren beharrean, antza? Bai. Ia ba. Beste 2. 6. Zenbat neurtzen du Akonkaua mendiak 6.248 edo 6.949 metro? 6.248. Ez da zuzena! Errebotea Eider Rander zuentzat, eta Kabi mendiak 8.611 edo 8.248 metro? 8.600. Bai horixe, zuzen. N. Bai, esaldi esango dugu. Askatzen saiatuko zarete? Bai. 6. errondan, oso ondo? Ozen eta argi mesedez. Txistua, nik ozuk. Txistuak jo dituzue, baina maite zaituztet oraindik. Zuzena da? Bai horixe! Salvador Rambiak ala bestu baitzuen. Txistua jo dituzue baina maite zaituztet oraindik. Eta frontoi alertu zen denak txaloka, gaur bezala xe. Komodina, upazu, Eider Rander lehenengo komodina banatu dugu, lehenengo esaldia ederto askatuta. Lasai, ane bainat dena den bigarren indusketa prozesu batean ere murgilduko garata. Hanek oraindik ez dudazu kargadorearen kontua, Beste esaldi bat bigarrena. Hauxe itxura. Denuntziatua. Salvadorrek esana da honako hau ere. Bigarren esaldi bat eta bigarrena ere Salvadorrena da. 3 letra hasteko. Hane bainat, bi hauetatik zein da erresuma batuko hiria, reading edo writing?
Reading. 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 Bai? Esan baitu. Ozen, mesedez, badez, bada. Bai, bergatu. T. Letrak. Badatoz. Urrengo ronda. Zer esaten dizu Portugaldar batek muito obrigado esaten badizu. Eskerrik asko edo egunon. Eskerrik asko. Horregatik. Bokala esaldiak behar dituen guztiak, bokalak behintzat agertu dira. Beste 3 letra datoz. Zenbat neurtzen du Aiako Harria mendiak 827 metro edo 889. 889 metro. Ez da zuzena, errebotea Eiderrander. Zenbat neurtzen du Artxanda mendiak 285 edo 251 metro. 285. Bilbotarrak kale. Urrengo errondara beraz. Ane Beñat, zuena da eskua kasu honetan. Zein taldetako txirrindularia da Gorka Izagirre, Movistar edo Euskaltel? Euskaltel. Za zuzena, Eiderrander, beste aukera bat. Eta bere anaia, Jon Izagirre, Movistar edo Cofidis. Cofidis. Ozenago esan du Eiderrek Cofidis eta zuzena. R. Letrak agertu dira. Salvadorren beste esaldi bat hemen. Momentuz 4 erronda. Beteta, aurrera ingo Bitaldeak dugu. lanean irakurtzen. Hori, segi irakurtzen. Beste 4 letra. Nola izena du Gasteizko Euskararen aldeko elkarteak? Geu Gasteiz edo Zeu Gasteiz? Geu Gasteiz. Ondo. Zetak. Badatoz. Zebikote? Ikusi dugu zerbait? Aurrera ingo dugu? Letra bakarra. Nola izena du? Abaraska itxura duen euskarazko hitz jolasak, barrixerka edo berbaxerka? Berbaxerka. Berbaxerka, bai. N. Zuentzat. Beste 4 erronda aurretik, urrengoaren beharrean gaude? Bai. Ozen ba? Beste 3 letra, Jokoan. Zein da Kazakstango hiriburua Astana edo Pastana? Astana. Ondo. H. Izkia. Salvadorrek esana da, honako hau ere. Hortxeari gara, indusketa lanetan, bi taldeak. Zeo zer irakurtzen da, Bai, Han eta Beñat ere oso erne, somatzen baititugu. Eiderrander, kopetilun, Jarritu dugu. jarrai dezagun ba. Ba, beste 3 argigarriak izan daitezkenak. Nola du izena Castillo Suarezen poema liburuak, Alaska edo Siberia? Siberia. Alaska, Ane Beñat. Eta bere zenbagarren poema liburua da, 5. edo 7. 5. 7. da, alabearrez. 9. errondara salto. Eiderrander, non sortu zen Cirque du Soleil, Quebecen edo Frantzian? Quebec. Zuzen. I. Bokala. Agertu da. Erronda bakarra geratzen da. 10. Esaldia askatzeko aukera daukazu orain. Edo bestela arriskatu. Urrengo errondara salto egin. Galdera zuzen erantzun behar genuke. Hitz batzuk irakurtzen dira, Ja, Salvadorren esaldi honetan, gogoratu enuntziatua. Eider eta Ander. Saiatzeko prest, hortxeari gara. Vale. Esango dugu. Askatzen saiatuko zarete? Bai. Nor saiatuko da? Ni. Ja, Eider? Harria da gorputza, hizkuntza bihotza. Zuzena da? Ez da zuzena! Lastima! 10. errondara salto orduan, 10. eta azkena. Ane Beñat, lagungarria besten saiakera ere. Beste 2 letra. Nola izena du Jon Martin bertsolariaren musika taldeak, Beira edo Zura? 5 segundo. Zura. Ez da zuzena, Beira taldean aritzen da bera. Eider eta Ander pozik saiatzeko asmatu egin barra dago, errebotea. Zein bertsolarik parte hartzen du Anonime Popular proiektuan, Unai Iturriaga, Igor Elortza. Igor Elortza. Bai horixe,
Eta beraz, esaldia askatzeko bigarren saiakera bat. Aberroa. Herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Hori bai? Hori Besteko badin bat! Bai, saiatu zarete irulegiko esku batekin, eta gero, bueno, hau ez, bigarrena. Eta bigarrena ere askatu eta sokatirara bidean Eiderrek eta Anderrek 210 puntu. Eta bi komodin, Anek eta Beñatek 180 puntu. Ikomodin! Abantaila handia da, baina ia gertatzen duen sokatiran bagoaz. Ane Beñat, erantzuten hasiko zarete? Zerte hon, ia aldeak txikitze ditugun. Guazen denpora. Zein iritera egin behar dute erromesaldia musulmanek bizitzan behin? Paso. Mekara, amaitu ezara zaharra eroriz ikasten da? Oinez. Bai. Eiderrander, denpora. Zenbat nafar iritsi ziren azken bertsolaritza txapelketa nagusiko finalera? 4. Bakarra. Zein da hibernatzen duen ugaztun handi bakarra? Artxa. Hartzerrea, bale. Ane Beñat, denpora. Hirukortxe azukre asko eta brandi gehiegi antzerlanak zesari irabazi du. Grami. Donosti antzerkisaria. Zein da Nobitaren abizena? Nobi. Bai. Nobita, Nobi. Arrazi dizionak ikusteak ere, saria baitako amilu zen. Eiderrander, zuen txanda orain. Denpora, zein kiroletan aritzen da Maialen Aspe? Komodina. Bertika jauzian. Bi izan da? Bat erabiltzea gaitz erdi, nola bait? Han eta Beñat, zeuen txanda, denpora? Zein da Brasilgo hizkuntza ofiziala? Portugesa. Bai? Eiderrander, denpora? Zein erakunderen leloa da ekin eta jarrai? Paso. Euskaltzaindia, nola esaten zaio harri bihurtutako aintzinako animalia edo landaren arrastoari? Posila. Bai. Ane Beñat, denpora. Zein saltxatan bustitzen dira kalzotak? Tomate. Romesko, zein da Marokoko hiriburua? Maroko? Marrakeix. Rabat. Gaur egungo zein herrialdetan zegoen Babilonia hiria? Paso. Iraken. Zein ospakizuni ematen dio amaiera Sardinaren hiletak? Inauteri. Bai. Bikain, Sardinaren hileta momentu gogorra tristea noski. Hileta itxura hartu du markagailuak ere, baina lasai, 49 segundo oraindik Eiderrander komodima daukazue. Guazen Eiderrander, denpora. Zein izen du lauki formako pasta beteak? Ravioli. Bai. Ane Beñat, denpora. Zenbat ziren sorotan beleko kideak? 11. 7. Zein lakutako urak bustitzen du Chicagoko hiria? Paso. Michigan lakua. Up filmean zer lotzen diote etxeari Hego Amerikatek iritsi ahal izateko? Musikak. Bai, globoak. Pelikula polita, protagonista maitagarriak. 18 puntu bestaldera joanak, 32 segundo faltan. Eiderrander. Denpora, nola du izena klima larrialdiari buruzko berriaren podcastak? Paso. Kinka, zein jatorritakoa zen Henri Matisse, margolaria? Frantzesa. Frantsesa zen. Bale. Ia, erantzunak hau bat ez emoten ditugu. Bai. Ja, ondo, 21 segundo. Ane Beñat, eutxi. Bikote denpora, zein da Mediterraneoko olibondoaren fruitua? Oliva. Bai. Eiderrander, denpora. AEK kantolatutako zein ekimenen arduradun nagusi izan da 2013tik iaz arte Asier Ramondo? Korrika. Bai. Ane Beñat, denpora. Zein material erabili zuen Gepetok Pinotxo sortzeko? Egurra. Oso ondo. Eiderrander, denpora. Zein pertsonaia biblikoren izena darama munduko armiarmarik handienak? Komodina. Goliat. Ondo erabilia hori ere. Bitik bi, erabili noski. Ane Beñat. Gozatu. Barre egingo dugu. Bai. Ane Beñat, denpora. Zein jakimota da pita? Ogia! Pita ogia. Eta puntuak irentzi, Eiderrek eta Anderrek irentzi dituzte ogit artean, sokatira bukatu denerako 257 puntu eurek. Anek eta Beñatek 157 puntu. Bueno, ondo. Gasteizko gure nebarrebake iritsi eta burtsu eleku hartuta, zemuz, Ane? Ondo. Sarrera? Ondo. Ondo due? Beñat, ze musika jarreko diegu, gaurko saioari? Ez da
Ez nuke jakingo. Igual honena kargadore hartzea etxean, Ba, igual, bai. eta bueltatu horrengorako. Hau pazuek, urrengo arte! Eider eta Ander! Favorito, gorriz etorri baitira. Haupa imaz, Haupa imaz, bai. Haupa zuek ere, berriz ere finalera sailkatu. 257 eurorekin. Denera, irabazita dituzue. 39.390 euro. Eta Erne, zetakuan, jokoan ditugu gaur. 553. Bueno, ondo. Kontrazioa, gogorra da. Zakaututa. Baina lehen txalo eta gogoz jo dute. Elorrioko gure gaztezora. Hau pazuek! Lurdezko ama ikasetxetik. Talismanak izan die, aste honetan. Nahi omen dute euneko txiki bat. Badago gizu ez, ha? Bai, txalo indartze gotiarren. Osondo, 39.000 euro, eskara arrotuko eta ez dugu zango etxe bat erosiko dugunik. Sarrera bat izan ziteken. Sarrera baterako, bueno, izan alda. 18 urtegaz ez erosi etxerik. Kontino. Bizitza, bale. Eider Ander, ala ere erabiliko duzu etxerako... Bai. Alokairua eta ordaintzeko, bai. Alokairua ordaintzeko eta... Bai. Kalefazioa, bez? Eta kalefazioa jarriko dugu hiru horrekin. Gazteizen, tarduan, kalefazioan... Bai, esanto da. Kalefazio oso garestiago beste modua da, bileteak zutan erre eta hor berotu, zu horrekin. Bai, kalefazio biztuten doin bako txien miluzagaz gogoratuko dira. Ze polita. Bitu ze politxa izango da nau. Ondo, etxe bizitzak erosiko ditugu gaurko zer da zer finale honetan, zakuaren bilerako bidean, 3 eremu. 300.000 eurotik gora. 150.000 eta 300.000 euro artean. 150.000 euro arte. Zein izango da galdera? Ondoren azalduko diren herrietan, herri ezberdinak agertuko dira Euskal Herrikoak, 100 metro kuadroko etxea erosteko bataz beste, zenbat diru behar den, asmatu beharko duzue. Leku batzuk garestiagoak izango dira beste batzuk baino. Sorte hone, un segundo, denpora. Gorliz. Bai. Hondarribia. Gasteiz. Bai. Iruñea. Baita erdia. Altsasu. Bermeo. Zer. Legazpi. Berrogeita mar, segundu, Gorliz, horra. galdetzen ari gara, 100 metro kuadroko etxea erosteko bataz beste zenbat diru behar den herri hauetan aldaketarik egingo duzuen? Gasteiz eta Iruña, hor. Ez que Hiriburuak handiak izan dira, da. ez da Gorliz etxe gitxi deko orduan igual, Gorliz area. udala, bai. Gorliz Vale, igual, Gorliz area aldatuko dugu. Aldatu egingo dugu Gorliz, eremuz, eta tarteko eremutik, eremu garestienera egingo dugu aldaketa. Egin dugu aldaketa, 15 segundu. Ondo? bai, hola nitxuko. A ber. Azken segunduak. Herri hauetan, 100 metro kuadroko etxe erosteko bataz beste zenbat diru behar dugu denpora. Hori da galdera. 553 euro miluzeko zakuan. Miluzera etorrian baten batek esango du ze gertatu da. Ba aurrekuen eurek ustu zutela. 150.000 eurora arteko tartean altsasu jarri dugu zuzena da. Zondo, sakanako herri nagusian, 100 metroko etxe bizitza, 126.500 euroren truke eskura baititeke. Garestiaren lekuan kokatu dugu beste beste, Hondarribian etxea jasotzea, erostea, zuzena da? Garesti baitago, metro garratua, Gipuzkoako kostaldean,
garestien, hemen, kasu honetan, Hondarribiak, hasi 400.000 euroko aurrekontua eskatzen du, bertan 100 metro kuadroko etxea erosteko, 371.500 euro, horixe, prezio zehatza. Bermio, tarteko eremuan kokatu dugu. Zuzena da? Ondo dago, hain herri polita izateko, tartean, 174.900 euro, horixe balio zehatza. Legazpi. 150.000 eurora arte. Tarte merkeenan jarri dugu. Dirutza bat denarren. Zuzena da, Legazpi? Trukakia. Eta Legazpi bera da, Gipuzkoako udalerririk merkeenetako bat, etxea erosteko, 151.000 euroko balioa. Batez beste... Gazteiz, eske, etxasko dauz. Hola. Ja, zakit. Hola utziko dugu. Hola utziko dugu, ez dugu trukakirik erabileko. Alokairu Gasteizen, zenbat ordaintzen duzu? Nik, bueno, esan da, berronda hogeta mar. Eta merke, oso merke, oza, 300... Inguruan da bizta, Bai, 300 orduan horregatik. Gela edo etxea? Ah, gela. Gela. Gela, bai. Claro. Partekatua zenbatekin? Beste birekin. Aha. 1.000 euro, gitxi gora bera. Gasteiz, hiriburu batera goaz. Tarteko eremuan kokatu dugu. 150.000, 300.000 artean, zuzena da? Oso ondo, etxea erosteko udalerririk garestiena Araban, baina ez du 150.000ko langa gainditzen. Doi, 248.000 euroren truke eros baitaiteke. Galdetzen gabiltz, 100 metro kuadroko, Ja. etxearen prezioa batez beste herri hauetan. Iruñea, tarteko eremuan bebai. Zalantzak? Bai, baina bueno. Ez dakigu. Ez da Donostia, ez da Bilbo. Edo bai, Iruñea, tarteko eremuan? Merke hau, orduan. Oso ondo! Gasteizen tankeran pixka bat garestiagoa, hemen 250.000 eta 100 euro ordaindu behar baitira. Batera, kokatu gara barriro. 553 euro. Jokoan, guztiak pilatuta 31.000 eurotik gora dituzue, hau pilatzen badu asko zobeto. Ia eskutxue, horrek suerti moten dago eta? Ai, bai. Aldaketa egin duzuelako, Gorliz, tarteko eremutik, Udalekua da, orduan, etxe gitxi, oza, etxe gitxi dinot. Bizkaiko kostaldean, Kostaldean. zeren inguruan dauen. Jatabe, oso, herri ona, nire da, baina, 300.000 euro asko da. bai. Gorliz, 300.000 eurotik gora, bai? Bai! Pizaku irabazita! 553 euro gaurkoan. Gorliz jantzira etorri dira eurak ere, favorito. Eta ala zarete, gure favoritoak, dejo meizuela bikote. Hau bazue!